ez, lauele autoen trofeoa abian da Biarritzetik Marokora. Aurtengoan iratigelan egin ohi duten irtera ofiziala bertan bera gelditu da, baina hala ere bertako 1200 parte hartzaileetako batzuek egin dute irtera alternatiboa. Horien artean, Antxoni eta Damatxitxi ditugu Irisarri eta Ortzaizeko gazteak, behaiekin izan gara bidaia honen hasierako euren emozioak ezagutzeko. Arratsaldeon deizuela guztioi, baserritarrak ere izango ditugu hizpide gaurko emankizunean. ELB laborarien sindikatuak hain zuzen agerraldia egin baitu jadanik 74 herriren babesa jaso duela iragartzeko. Mercosur akordioa salatzeko manifestua izenpetu dute Ipar Euskal Herriko 74 herrik. Hau guztiarekin has dezagun gaur otsailaren 20ko iparraldearen orena. Ipar Euskal Herriko 74 herrik jada izenpetu dute Mercosur akordioa geldiaraztera deitzen duen ELB sindikatuaren manifestua. Duela 2 hilabete jarri zuten martxan kanpaina aiziritzen eta ordutik Lapurdi, Baxe-Nafarroa eta Xiberoko herrien ia erdiek lortu dute Mercosurtik kanpoko herria zigilua. Bai, markapolita da biziki guretzat, baina oraindik ez dugu horrekin gelditu nahi eta nahi dugu oino gehiago eta zendako ez erriguziena lortu. Martxoan iragango diren herriko bozen atarian, alik eta herri eta hautagai gehien biltzea du asmoa laborarien sindikatuak. Kanpaina denbora baita eta nahi ditugu herriko etxeak sensibilizatu eta bereziki herriko etxetat aurkezten diren jende guziak sensibilizatu. Uste dugu laborantzaren gaia herriko etxe bakotxaren ardura dela ere, ea zer laborantza, zer laborari eta zer gizarte nahi duten eien lujaldean eta denek posizioan izten eta hauteskundeetan ere bere garrantzia ukan dezan. Honela gogorarazi dute laborantzako mozkinen atzerriko akordioa Europan geldirik badago ere eta estatuek laguntzak iragarri badituzte ere, honen aurrean laborariak babesgabe daudela eta kaltetuta aterako direla. Ez gaituzte bat ere gu babesten, badakigu naizta klausio horiekin ere 100.000 tona behi haragi gehiago sarritaikela, haragi hori euro bat horrenka pagatua dira hango laborariak hori ekoizten dutenak, eta gaur egun hemen deia gure laborantza zaitasunetan dela, ezin da horako gauzak ez dute laborantza hemengo babestuko, baizik eta oino gehiago zapalduko. Mercosur akordioa kostaldeko zein barnealdeko 10 herrik ukatu dute, tartean dira Baiona, Hiriburu eta Urruña. Biziki politika publiko garrantzitsua da guretzat. Errandutan bezala, elikadura sano bat jatea, nunbait erronka publiko bada. Elikadura sanoa jaten duzularik, ez duzu gero gehiago erremedio edo botikarik erosi behar, edo bederen gutiago behar duzu erosi. Lapurdiko kostaldeko hiriak, hala nola, herriko laborarien mozkinak erabiltzen dituen sukaldea jarri du martxan, bertako laborantza sustatzeko. Beraz, herriko sukalde bat eraiki dugu, uneri lotua da ere barazkigune bat, eta herriko sukalde hortan, beraz, helburua da, biztan da, otuntza sano batzuk egitea, bai gure eskoletako gazteeri, baina hori edatuko dugu ere ondoko hilabetetan gure adinikoeri, eta beste hainbeste ere biztanle interesatueri. Guzti honekin, ELB sindikatuak zein Urruñako herriko etxeak gogorarazi dute Mercosur akordioan erakunde handietatik haratago herriek ere badutela zer esan, eta azken hitza beti herritarraren edo kontsumitzailearen hitza eta ekintza izango direla. Abian da lauele autoen trofeo txapelketa. Iratigelan urtero egin ohi duten irtera ofizialik gabe, baina 1200 auto parte hartzaileek hartu dute Biarritzetik Marokorako bidea. Horien artean, Ortzaize eta Irisarriko 2 gaztek osatutako 2 lagun taldea. Guretako lehen aldia zen, ideio bat hola jintzauko eta ara hor hemen gira prest, kontenta partitzea. Marokorako espedizioan parte hartzeko ezinbesteko baldintzak 2 dira, 28 urte baina gutxiago izatea, eta nola ez, Renault lauele autoa lortzea. Damatxik eta Antxonik, Otioren lauele zarra berreskuratu dute. Utzia zen bakarrik auto hori, jauz erabilia gabe,
eta beraz pentsatu dugu berriz konpontzea horren egiteko, proiektu horren egiteko, eta gero Jean-Jacques berriz erabiltzeko. Ez du azkarrenak irabazten txapelketa, baizik eta bidea egokien egiten duenak, orientazio liburuxka bati jarraituz. Dena ondo irten dadin, baliabideak prest dituzte. Ura badugu 10 litro eta esantza 20 litro. Espedizioa 10 egunekoa izate aurre ikusten dute, Iberiar penintxula igaro behar dute lehenik, eta ondoren Marokon barna ibili. Beraz, plana da deia Espainia trabeskatzea itxasontziaren hartzeko. Ez da bat ditugu bi itxasontzi eta bargiraten horrezan izan. Ez badugu arazorik, untsa basako da eta itxasontzia lortuko dugu. Eta beste nazi ikusiko nola pasatzen den, baina geroan Marokon 7 egun, 5 egun basamortoan guti gora bera eta Marrakexen bizpairu. Marokorako bidean dira deia, martxo hasieran itzuliko dira etxera, eta orduan ezagutuko dugu Antioni eta Damatiken esperientzia. Ostirala dugu, asteburuaren ataria, eta beti bezala, zenbait hitzordu proposatuko dizkizuegu orain, gonbidapenak eginez, eta lehen etapa, lehen geldialdia, zurekin hasi Arratsaldeon, Donibane Garazira teramaten gaituzu? Hala da bai Arratsaldeon, gaur iluntzean bertan 8etan, Garaziko gaztetxean, gaztetxeak bertxotan ekimena iritsiko da Ipar Euskal Herrira, Euskal Herriko zenbait gaztetxetatik igaro da, eta gaur Garaziko gaztetxearen txanda izango da, eta bertan hariko dira Aira Izpurua, hemen bertakoa duguna, June Aiestaran, June Astegieta ere bai, Eki Zuluaga, Martin Abarrategi eta Ander Sarriugartea hariko dira bertxotan, eta beraz, gaur iluntzean bertxoaz gozatzeko aukera Donibane Garaziko gaztetxean. Mila esker, Zesila bururatu zen, eta aintzina segitu behar da orain, bertxo afariekin, bertxo egonaldiekin, eta hortxe, beraz, lehen gonbidapena. Eta jauteri garaia dugu ere bai, eta maskaradak altzirukun igandean, libertimendua luson, eta kaskarotak ikusten dituzue ustaritzen, etxe ibili baitira egun hauetan, eta igandean, asteburuan, kanbon eta bardozen ikusiko ditugu lapordiko pertsonaia, kagoteen eta gitoen, egitoen ondorengoak dira, baztertuak, jazarriak ziren pertsonak, arrain saltzaileak, bereziki kostaldean, Donibane Loizune eta Ziburu alde hoietan, bainan Lapurdi osoan ere ibiltzen dira, beskoitzen eman dezagun, itxasun ere bai, baina asteburuan, kanbon eta bardozen ikusiko ditugu, beraz kaskarotak jauteri garaian gogoratu, Arangoitzen, Senperen, Baionan ere bai, zenbait ekitaldi eskuinta ezker bereziki, kaskaroten inguruan hemen Lapurdin. Eta segituko dugu, Lapurditik, ez dakiten erea, Gernikaraino, eramaten gaituzu? Gernikaraino ez, baina bai Gernika ikuskizuna ikustera hemen Baionan izango baita, Magtan Arriak koreografoaren lana da, Gernika ikuskizun zinez ederra bilaka dantzarien eskutik, eta ostean Bilabal dantzaldiare eskainiko dute, esan bezala, Arriak koreografoaren lana da, baina bilaka konpainiako 5 dantzari oholtza gainean, 3 musikari ere zuzenean, Euskal Herriko historia mugarri izan den, hori, Gernikako bombardaketa abia puntutzate hartuta. Magtan Arriak izango da gainera Biarritzeko Malandan, baleteko erreleboa hartuko duena, laster hartuko dulako erretreta Tiegi Malandanek, eta beraz bera izango da zuzendaria, koreografo, zinez ospetsua, sari asko ere irabazi ditu, nazioartean hainbat urtez ibili ostean, Euskal Herrirat itzuli zelarik sortu zuen lehen pieza izan zen hau, Gernika, esan bezala merezi du, oso ederra da, eta beraz bihar arratsaldeko 8etan loga gelan, eta ostean igandean berriro arratsaldeko 5etan. Hori, barnean egoteko, berokian egoteko, ze badakizue, negu giroa baitugu. Bagoaz Gernikarekin, egorongi eta asteburuan.